Kaixo! Bueno, zuen eskaerak heltzen ari dira eta badaukagu gaurko lehenengo eskaera. Ikusi nahi duzue? Ea nork bidali digun 6 ipuin? Adi, Ni egin naiz, ni aritz naiz. Irakurtzen diguzu Daniela Pirata, Elsa? Daniela Pirata, Oso ipuin polita aukeratu duzue, eskerrik asko Eunitze, eskerrik asko Eki eta eskerrik asko Aritz. Bai, Daniela Pirata kontatuko dizuet, baina aizue, leku oso berezira etorri gara, Gernikako liburutegian. Eta begira, Gernikako liburutegian ez dago bakarrik Daniela Pirata, baizik eta Daniela Pirataren historia eta abentura guztiak. Aurrerago, horiek danak kontatuko ditugu, baina gaur, hortxe goaz Daniela Piratarekin. Daniela Pirata oso neska abentura zalea zen. Aizue, eta bere txalupa txikitxoan egunero arraun egiten zuen zergaitik. Kaiman beltza bilatu nahi zuelako, eta kaiman beltza zer zen? Itxasontzi pirata bat, erraldoia eta tripulazio oso handia zeukana, are gehiago. Bere kapitaina belarri moztua. Denek ziren beraren beldur. Baina Daniela ez, Danielak bilatu egiten zuen kaiman beltza eta belarri moztua eurekin pirata izateko. Egunero bilatzen zuen ara eta ona. Eta orduan, egun batean, gertatu egin zen. Han urrunean ikusi zuen kaiman beltza. Arraun eta arraun egin zuen eta ara joan zen. Belarri moztua, kapitaina, ni Daniela Pirata naiz. Eta ona nator, itxasuntzi honetan, pirata izan nahi dudalako. Hemengo tripulantea. Zer? Belarri moztua, kapitaina, ni Daniela Pirata naiz. Eta etorri naiz itxasuntzi honetan kaiman beltzat tripulantea izateko. Nola, zuk nahi dozula pirata izan. Bai, nik pirata izan nahi dudala. Etorri. Eta tripulanteak elkartu egin zituen. Aizue piratak, zuek uste duzue Daniela Pirata utzi behar dugula gure tripulantea izaten? Denek barre egin zuten. Belarri moztua, egiozu frogak ia kapaza badaldin bada pirata izateko. Hori da, Daniela. Begira, pirata izateko itxasontzi honetan froga batzuk pasatu behar dituzu. Bai, eskatu nahi duzuna eta nik egingo dut. Bai, begira, neskatxa, zuk baldakizu arrantzan egiten. Daniela, han jarri zen itxasontzeko puntan eta uretara sartu zen. Eta hanek minutu batzuetara irten zen olako sare erraldoi bategaz. Dana arrainez beteta, olagarroak, denetarik zegoen hor, animalia pilo bat jateko. Belarri moztua, kapitaina, begira zenbat arrantzatu dudan. Ondo da neskatxa, baina esan, badakizu arrantzan egiten, baina neskatxa, esan, zu indartsua zara? Indartsua? Aizue, Daniela Pirata ara joan zan, eta hartu zuen kofrerik
pisutzuena, eta kofrea hartu eta... Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hogei, hogeita hamar, berrogeita hamar, ehun egin zituen. Zer deritzazu, kapitaina, indartsua naiz? Indartsua zara, bai, baina... Esan neskatxa! Zu balzara azkarra harina? Azkarra harina? Ni? Eta korrika hasi zen Daniela pirata, alde batetik bestera, zar, eta bapatean gelditu egin zen. Bueno, esan zuen kapitainak, ez da hainbesterako. Ez dela hainbesterako, begira eta han atera zuen loroaren luma bat, pirata baten partzea eta txampon bat, urrezko txampona. Esan, kapitaina, harina naiz, ala ez naiz harina, ze txampona kendu dizut eta ez zara konturatu. Bale, neskatza, ondo dago, bai, azkarra zara, baina esan. Zu izila zara? Aizue, Daniela, pentsatu egin zuen, bere itsasuntzi gainera montatu, eta alde egin zuen ikusten, alde egiten du zen neska bat izan da, ez daki isilik egoten. Horrezegaitik alde egiten du. Tripulazioa gelditu zen, baina nora doa? Badoa ze, ez daki isilik esaten nola egongo da, neska bat isilik, eske benekan. Kapitaina, hortik datorrela, berriro, Daniela pirata. Nola Daniela pirata datorrela, zelan da posible. Aizue, eta bai, Daniela pirata bueltan zen. Eta zeo zer zekarren eskuan. Begira, kapitaina, hemen daukat, froga, isila naizen froga. Eta hori, zeremontre da. Ezagutzen aldozu kobazuloaren barruan bizidan hartza? Bai. Bere kobazulora sartu naiz, ilea moztu diot, eta ez da esnatu ere egin. Bai, izila dala, Daniela pirata. Esan, neskatxa, zu ausarta zara? Ausarta, Aizue, Daniela kokodriloen putzuaren aurrean jarri zen. Eta bat, bi, salto egin zuen barrura. Kokodriloek gelditu ziren, eta ez zioten koskarik egin, ze harrituta gelditu ziren. Aizue, bera han putzuan giltzak topatu eta berriro ere gora igo zen. Putzutik atera eta kapitain belarri moztua, nor da hemen ausartena, Zenbat demora egon da giltza hau orbean inor ausartu barik han barruan sartzen? Ausarta naiz ala ez? Ausarta zara, bai ausarta, baina esan neskatxa, zuk baldakizu sukaldatzen? Sukaldatzen, aizue, Danielak hartu zituen lehen hartutako arrain guztiak, eta ondo egin zituen, baina gozo egoteko, pam, belar batzuk jarri zituen. Eta piratek ez zuten inoiz frogatu belar hoiek. Daniela! Frogatu dugun soparik gozoena da, baina Daniela, mesedez, Daniela, aizue, Daniela zegoen posposila ikusten zuen bere burua, kaiman beltzan,
Bueno, neskatxa, ez Juan Arañarin, Ondino esan, neskatxa, zuk dakizu mapak irakurtzen? Bai, esan zuen Danielak, badakit mapak irakurtzen. Hilabetez gabiz, urrezko altxorra bilatzen, eta ezin dugu topatu. Tori, hau da mapa, ia zuk topatzen dozun. Ikusiko dozu nola ez dozu topatuko. Eta Daniela antze jarri zen, mapa ikasten eta irakurtzen. Eta handik egun batzuetara, eraman zituen pirata guztiak altxorra zegoen tokira. Belarri moztua zegoen. Baina beste tripulante guztiak, Daniela! Aizu, esaten zuen Danielak, esan belarri moztua, tripulantea izango naiz itxasuntzi honetan, mesedez? Zu, tripulantea itxasuntzi honetan, inolaz ere ez. Inolaz ere ez? Baina zergaitik inolaz ere ez? Ze pirata izateko oso gauza berezia falta zaizu inoiz eukiko ez duzuna. Inoiz eukiko ez dudana eta zein da hori falta zaidana? Pirata izateko mutila izan behar zara eta zu ez zara mutila, zu neska zara. Danielak etxuen negarrez egiten, baina eske momentu horretan kriston amorrua sentitu zuen eta negar egiteko gogo itxelak. Gaiman beltzako tripulanteak elkartu egin ziren eta beraien artean berba egin zuten. Aizue lagunak, ikusi duzu zer egin duen belarri moztua kapitainak? Bai, oso txarto, baina zer da hori? Aizue, kapitaina izateko justoa izan behar da eta egin duena ez da batere justoa. Ez da batere justoa. Nik ez dut nahi kapitain belarri moztua nire kapitaina izatea. Nik ere ez da. Ze iruditzen zaizue, Daniela piratari esaten badiogu gure kapitaina izateko. Daniela pirata, eta zer egingo dugu belarri moztuarekin? Aizue, belarri moztua? Esan zioten tripulanteek. Belarri moztua kapitaina? Hemendik aurrera ez zara gure kapitaina izango. Hemendik aurrera Daniela izango da gure kapitaina. Daniela pirata. Eta zu hemendik joan behar duzu itxasuntzi honetatik. Ze tontakeriak esaten dituzuen. Ni naiz itxasuntzi honetako kapitaina eta ez naiz inora joango. Kapitaina? Bai, joango zara, zedenek erabaki dugu, zu hemendik joatea. Ez naizela inora joango. Kapitaina joan zaitez itxasuntzitik aizue. Eta kapitainak ez zuen beste aukerarik izan. Itxasuntzitik alde egiteko. Eta momentu horretatik, Daniela goian igo eta Daniela izan zen itxasuntzi horretako kapitain berria. Daniela. Aizue, Daniela kapitaina bezala oso ona, baina pirata bezala hobeto ez topatzea. Bai, ze beldurgarria zen oso. Gustatu zaizue? Aizue, balen esan dudan moduan, Gernikako liburutegian Daniela pirata daukazue. Daniela pirata eta Daniela pirataren beste historia pilo bat. Eta aizue, zuek ez ahaztu, nahi baduzue nik ipuin bat kontatzea, egin
eki, eunitze eta aritz bezala eta bidali zure bideoa esanez ze ipuit nahi dozun. Eta nik kontatuko dizuete gustora gainera. Ze badakizue gure liburu magikoan historia guztiak daudela. Agur, hurrengora arte! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.